Eunon ba, beste egun batez. Nere kanaleko jarraitzaile zaten guztiri. Gaurko hontane, besta saiotxo bat dau, beste irteratxo bat. Eta ezautuko zen, unuzkio noa etorri gehan. Lizarragako gainien gare, bale? Kusten ez du, 1031 metro, men. Handiako txoko onta etorri ga. Lizarragako benta dau. Hor besta bat dau. Abilio. Bueno, bantxe, horti pasatu behar dugu. Bale, hemen txegare, tuneleko ontan gare, bale? Lizarragako tunelen kotxe hemen parkinen uzten da. Bale, handian gare momentu ontan. Bale, gaur, ohikoa duen bezala, oinazte beti horrea inditu irterak. Gaurko hontan beste alde honta ingo du, bale? Jakintzazue, hortik tunela igarota sakana daula, eta hemendik lizarra edo estella guten dela. Bale? Bagu gordun kotxe hemen utzi, eta horrea honbar dugu. Bale? Igaroko dugu gordun. Beha, hor dugu Lizarragako tunela, jakintzazuela, Espainiar penintxula guztiko mendiko portutako lehenengo tunela dela. Mendiko portutan eintzan lehenengo tunela. 1800 da ezakitzen bagarren urten. Baina bai, dela gutxi izan ziaten. Orduan, autua jonpartez, gaurko hontan, honea ingo dugu. Eta ingo dugu, bidezka hontatik gurutzau, eta bidezka hontatik abituko ga, goraka. Bale? Bentsi ikusten ez du, jatetxea eta ondo jate hemen damen. Ez nahiz behinean, izenik ez diot ikusten. Baina, bueno, parketxea eta bada hemen. Bale? Bueno, bideo hontan gora ingo dugu gor, bale? Venga. Bueno, abituta bela, ezkerreak adao kantera aldea jutekoa. Bueno, guzti hori hartu gar. Mendi bueltan, pistan gora gomo gara. Vale. Hemen nola daun, kantera garei baten ibilitako arrobia. Explotación minera. Peligro. Gogora, beti izaten dutena. Hau, handia da dana. Gaineko urbasa, vale? Hor, ikusten dan pareta vertikalo jo. Lizarragako falla deitzen dana da. Hor plaka tektoniko gomoitu intzien, eta plast. Hoi, dana hautsi intzan, hoi gora ateazan, edo hau bera, ez dakit. Eta goikoa dana urbasa da. Eta txontxorro horrek jarraitzen da. Lizarragako San Adriango ermitaino. Orduan esaten da, mugea hoi dala. Hau handia eta hue urbasa. 1000 aldiz esan izut baino. Eta, bueno, mira, San Donato Gormitia, benien puntea. Bale, ba, bueno, hasi dau, hola hasi da, bale? Justen duzu, hormigoizko pistatxo hau nola dan. Bale? Ikusi. Ikusi zazuen nola dan. Tunel gain. Mema dau zerbait. Bueno, zerbait edo. Tunel gain. Bueno, leku edago ez da. Vale. Tunel gaina. Hemen badau zerbait. Bunkerra ozar dago. Mezulo mateongoa. Eta iniote honoko arraspila bat bezala. Zer da hemen? Ez da ikusten.
Gero, etxen, ikusiko ez da. Bueno, tira, guk bidetik gora jarratu bat. Baitu zazue, zen leku politxetan gato zen. Mira, sakan nola ikusten den. Eta askotan gertatzen den bezala, ikusten duzu, sakana guztie belaino egin dau. Belaino azbeteta. Eta gotortzen zate gora, eta helben Lizarrako tuneleko begiratokio balkoi bat badau, eta buah, kriston bizta gara, bueno, honea gora etortzen zate, eta hoenik asko zobe dara, Anartzaien bat, txabolatiko, ez dakipa, despistatu bat, Antxe haratzik uste azkarren, ezkorre, atango mugako mendi guztik, alar, garbi, ailekota. Sakanako itxasoa deitzen dionik. Jurbain. Guk, bueno, momentuz. Bai, pista hontan txe. Jarraituko dut. Hemen pistan, bide jarraitu partez. Txontxorri jungo, idea da. Hortik gainetatik jutea. Bueno. Eta hemen txe. Eskubi eitzen duen hontan. Ezker hartuko diau. Hemen txontxorri jungo ez dago. Hauxe utziko diau ja. Eta sartuko ez dak. Handiako zelaietan. Piste utzi. Bueno, pistan paralelo jungo ez dak, baina. Hortxe, bideo hortidek. Eta gu gainetatik. Venga, hemen ixe. Alare traka daukezu, bale? Bueno, eta hemen txe, gaurko lehenengo tontortxo. Tunel gaina edo ditzen den. Vale? Hortxe utzi dau kotxea, eskubita, lehenengo ikusten den tontorra. Beitu zazue, ze bizta. Ikusgarrik, Ikusgarrik. Okarren euskietatzen nahi da hor da ez dakit zamat ikusikoan. Handiago larre. Eta hemen beran, errepidea. Hortxe dijo kotxeat. Begidan zamaten bidea. Leku zoragarri bihurtxek. Ikusgarrik. Ikusgarrik. Ez dauke beste hitzik. Ikusgarrik. Bueno, gu gaur oiningo deuna da. Tontor jungo gea. Hautzaldea, bale? Ea noaino jatzen gen, bide trak bat zeitzen egin ez da. Aldi beren gaur egiten deana, bakizue. Utzi ingoizu eta grabauta. Deskribapenen jarriko izuet esteka, bale? Venga. Ze ingurune hemen, ha? Ze ingurune. Eta hauetxek die, handiako zelaiek. Gogoro, kotxe hortxe utzi dugu. Ezkerre hartzen duzuen, betitzen duen bidea die, eskubia hoendik behin egin benen. Gaur da nire lehenengo esan dezun handia aldea etxen eten ibilbidea. Tira, beria indaurik handia die, baina, bueno, zene tuneletik eskubia daune lekuotan, ba, hause da lehenengoa. Vale, ikusi izazue. Ze lekuk daren hemen. Kontu ze bai, eroi hemen, argi bili hemen. Hor geho bueltakon alde hortatik etorriko ga. Ingo de U bat bezala. Etorre hon bardi hola leku, ez dakipa. Arri gaztauta eta hola forma beretzik egiten. Hor ba. Ze bilatzen da, vale? Venga, aurre zaituko du. Tira, da hementxe gato zela, tunel gaina tontorra hoxe da.
Hementxe 50 metro, eta bida zer da nuen. Ze zulo edo. Zulo begi edo. Ze kuriosoa, Kuriosoa. Bai, azkaitze gaztaut nola indon. Nola indon. Tira, aurre ingo dugu, bale? Venga, gaur bide luzea da eta aurre zaituko dugu. Venga. Bigarren tontorronen ondon, putrek, sakana bihilatzen. Zige bideon apreziatzen. Antzemate. Behida zeukeat. Itxusitu geho. Bat bagarrazteok, harritzekoek. Hor, behor saile. Izton behorra zelegor. Bueno, eta hementxe zukeu, bigarren txontxorra, saratxa edo jartzen dik, bale? Hora iotzizteken. Eta hortxe, bigarren tontortea jatzen. Putrek, ez da igu ez aidaren, no? Bueno, eta hementxe, bigarren tontorra, saratxa. 1171. Bale? Ikusi zazue, biztak ikusgarrik izaten zaiten duela. Gaur dana holaxi hausia ikusiko dugu gaur dana. Bale? Dorrako kanpaia, eliz kanpaia gaitzen dira. Hemen Naparralen ezkile. Kanpaia ezkile, gogora. Jesus, Benito Lertxunin abestie. Ezkilgabeko elizen, ezkile kanpaia. Urtetan galdetu bai zuen buru izardan ezkile. Kanpaia. Beita. Zelekuk. Urdiengo aitzartea. Igerilekuk eta arenak. Atango gain guztie. Hor. Txai gorri. Serlo gaine. Aileko. Putxerri hemen pare-paren. Hor. Alarko atzeko mendi guztik. Ez da ezkitzat izenak, baina. Naiz korrita aratz eta urrutia ikusten di mendik. Lizarra dau. Eta handau karlistak eta intzuenen topaketa nola tirok eta ontzien Montejurra. Oitako mal Montejurra izango hoi, askubikoa. Vale. Ikusgarrik mendik. Venga, dana gainez gainin behar dugu, eta gero bueltan etorriko ga, pixkat hautzaldea gotik. Vale? Venga, aruntza. Sarasa mendie. Eta biztak. Ikusgarri. Eta hemen hirugarren tontorra zukeu. Ekialdeko saratxa edo deitzen zaian. Saratxa oriental bezala. Putra ez ere gortxe gainen molesta emarko izioa. Unuzkeo, netorri noken ezkeoz igo behar diat ba. Hortaz, moiti marko zate ba. Hirugarren tontorra hau eztek saratxa. Hau, tarteko mointoi txikiadek. Horra esegora. Zigate euskigin asko ikusikoan.
alde india. Ertzika zer grabaudan. Holako lekutan azti, bale? Heroi be, Kistoa mildegi ez dugu da. Me cago en Dios. Oye, sustoa. La hostia. Hementxe zerean. Hementxe. Ekialdeko Saratxa. Hemen baizuela argazki polita. Venga, arraz pixket hartu eta utzaldea joko jo baiz. Hemen seitzen nieba. Ez alde jen. Urrutia bintzet. Hortzerek, bueno, ni aldamenetik jongo neok. Para dauntzek. Dauntzek bai. Bueno, ni ja hemen tontorri getze bat, pixkat ja aurre inarte ordu, ma saituko diate aurre pixkat. Hauzko harrialde aztarte. Ega. Dauntzek hemen. Hau bakizu nola deitzen dan? Filo edo deitzen dan. Euskeraz. Filo. Sorbatza. Sorbatza. Filo de korte. Ebaketako sorbatza. Bai, eta ibilitenek, hola, oitura zeukienak industria mundun daula, Ibar, Elgoibar, Eskoriatza. Bilatu nien interneten bazeok iztegi bat, iztegi teknikoa. Zia, dano bat egin dezute zeuk egin. Eta holakotan da, mazerek, eta ibiltzea juk, ez pentsa kapretxoa hitz berri ez. Oitura kontu edek. Baldin bat zeok existitzen dalago dek. Gugoiztek, arazoa. Filo, erderaz, errezea jotzen diota. Tontogo ez euskaldunek. Baina tira, gaurko izen berriat, sorbatza. Jodar da hor, behi deuzazu, Ostia, putrek, nola zer egin, parapente mezela, alde itiko. Despegatzeko zai. Ustezu, nahi behi da, zeharka, horra dintzuk. Pixka dingura orduko aldiki, Ostia. Ez dituko gezaten baz parea. Ez dut ingo ziduk eta zabe, tiro matibo lemauzian egin honek eta beida, oso leku xamurrezeok. Leku atzuk bat zere gola harritarten ibili beharreko, baina bestela bintzet ikustezu, ze leku erraz eta erosoa den. Vale? Da usai. Putra hori usten dina, tal usai ziot. Hala, venga. Tipitapa, mentxe. Gain-gainen, hongo gaiztek. Men ikusi zazue. Alambresi deula. Pentsatzen diat Urbasan gertatzen da bezala. Alambresi hontatik barrua, parkea izango ala, handiako parke naturala, o bueno, etzikat, erreserba, oze izentzeko egin. Eta alambresitik bera gehatzen dana, errin lurre izango etuk. Kasu honetan batzi, Lizarraga, Dorrao,
zein izango egen. Antzeman etxitu belarrak, hau ondo lima zeok, eta hoi behiz janbe zeok. Hemen ganade zeok eta hor sobrarezti esartzen. Bueno, hauntzek bestaletiz erek. Zigazet iztien etortzen hone, paso egozti euko. Baina, bueno, hala, tipita pago hemen dio. Gozauz, baztarrak. Gaurkoa, dana berriek netzako. Ziget ikusten da, antzematean putzue. Putzue, entzida txikiat, idoia, bueno, etziken nola, esan horre, behi ere saile zeok, behi asko zeok, eta ardik, hortzo ardi saile. Ardi asko zeok hor. Kurioso, lehenare komentautu zegoat, behiek eta behorrak ez ziun hasten. Hementzere behiek eta behorrak han aurra gozeren. Ez ziun hasten da, sobrare behorra gaintzen die. Oskarea, soltatzen mendik istona, behorrak. Eta, bigarra mailako kontxiderako izkien. Eta besta matek esantziak, hemen ardik zaintzeko, oso nadala, astoa, lehen hori esan da nola baino, asto komentzeuke kriston instinto territoriala eta babesekoa, eta ire hartalegin oitzemaek, kristona babezte mendik. Eta oskarea gaina bota, eta zakurrematu ingura bezkeo, hostian kozkarea botatzen mentziok. Así que, kurioso ez, nien behela esango, asto batekatio. Tira. Hala, hemen txeseitzen dugu, bale? A ber, baztarretik jungo eztek pixia eta ardiri asko molesta hau, Hemen ikustezue, herriko ganadu ezeok. Hau etzi, Dorraokoa, Lizarragakoa, terrenok pentsatzen ala izango diela, beste guztitan ala juk. Langatik barrua dauna, parkekoa, erreserbakoa, eta beti darenak herriko lurrak. Eta hemen kasu hontan, bate zuzkek herri lurretan, behiek. Korrespaneo garagitako behitukok. Ardura hondik itzugiok. Lasai asko zerek. Uri ez dieuko. Bueno, txekian nola iten duen ganadu gure egin. Ez talde mazeo, baina hemen etzeok eta. Bueno, gamentxe alampresion tati aurra, tipi-tapa, bagoazte, bale? Venga, pena ez daula gehatzei denboa gehiago, Bueno, denboa gehiago esan eta muitin barra daula, bestela. Ez hautzen dituzue baztarrok. Normalen, bideo hortan ibileko zate. Batzu egiten du, tunelen utzi kotxea, eta bidei jarraituz, U forma batein, eta berien egio.
eta hortik edo honea jetxi, edo behize buelta. Baina, bueno, tuneletio, buelta hau dana inda, ez da itezote dien, 15 kilometro, hortaz, ata kontuk. Zitarretzen jendea galdu itxala hemen. Hemen kontuz orientazioekin, bale? Gaur, lainoik ez dao, eta arazoik ez da orientatzeko, baino. Hau ez da bromatakoa. Laino pixia sartzen ba. Laino gimintzet ez etorri, zera, traka espagu zuen, oso ondo ez dut espazue bintzet, kontuz. Zati hor galtzea, jendea oso ohikoa da. Hoi urteatu, eta guandra bate galdu zen hor. Hautza, hor nubait, zinasmau. Hautza honea, Venga, tipitapa, alambresin kontra. Bueno, hemen besta txontxor bat aiatzen. Ea zardan hemen. Hemen behorrak. Meti bezala. Ez dizio molestauko. Eta behiek etzuk molestauko. Vale? Gu aldamenti pasatu beztek. Molestatu be. Vale? Mende horrak, tan behiek. Nahaztu be. Ze politia hau. Ze politia lekue, Ze ikuspegi. Ze lekue. Ze edertasun emeka hauen niez. Hodek leku dotorea. Joder. Ez dira zautzen, da hor bizi daiztek. Ni bintzat. Mendik, ordu lorren bakotxen. Zintzarri hotxa bikaine zeok. Eta hemen beran hauntzek zerala eritu zeiak urrutit ikustea. Orduan bai, hortxe zerek. Hala, hone esi jogo iztegor, alambresi pasatzeko leku bat zeoketa. Men hortaz, hause igarogo diau, eta txontxo horrorta jogo iztek. Aitz zorrotz degoi. Venga, horrea. Hause, aitz zorrotz. Gaitz zorrotz. Ze bizta daren men. Sakana guztia. Horti pistea zeok. Horrea juteko. Unenuko pistea. Unenua geste gorko pistea. Horti buelta ati jemazue. Unenutik gio beriena. Ego gainez gain jun. Eta gaurko pistatik etxi. Hunen notatzeke. Pista horta juntzekek lan gaino, beti izate zuetena. Nola alambrea zeok parkeko lurrek zeinien esaten duna. Alambre hortaino juntzekek otxen. Alambrea hoa esieo. Dotore, lekue. Oso leku dotoreak. Ez nien ez dautzen. Mira, tantxia zeok. Nola egoi? Iturgo jengo Trinita eta Ermitia ustea dela hue. Trinitateko, Iturgo jengo Trinitateko Ermitia. Ez da ikusiko hemen baina. Bat ez da, aspartzen hau ikustaz. Pixuen hogela esango diazue baina. Dotore, urrutia ikustak. Udala itzo. Zia, zeizango nuen. Zer leku dotorek. Ikusgarrik. Tira, guain. Mendi zeitiko dio, tipitapa, behize pixkat horre.
Bueno, eta puntu hontan behize alambresi igaro dio, bale? Alambresi beti indiaban gogora indiaula, alambresi atea bat zeu, baina hemen etzeok. Zeokena de gonoko burniet jarrita gantxokin, eta intzeikekenak, alambrek batetik bestea gurutza otorrun, tartea ikuste zuen nola handi egatzen den. Hoi pasauzekek. Oain zein bardian nik, noski, oain behi zein bardiat bere lekua eman. Kable hau, alambre hau, bere lekua eman behize. Hala? Zati hemen, danok alkarrekin elkarbizibitza on batean bardi hau, eta hau, bueno, ganaduntzak otazio jarrita ordu nigoen behize, jarriko dira belekun, bale? Venga. Oan behize, kable bakoitza, alambre bakoitza, belekuntzok. Eskuz moitzetuk, baino, mesedez, gero behize, bakoitze belekun jarritzezue, bale? Bestela zeingo dira, euken ningo dira, da orduan ja inoraztek pasatuko, bale? Tira, guain, aurra zeitu gara behize, bale? Alambre kontra, esionen kontra jongo eztek behize. Bale, venga. Hauzi utziko hor, txabola eta batzeok. Venga, aurrea. Haudek mendebaldeko eskala borro. Temene, putrek. Aldeindi. Urrengo txantxarra. Zio rutea lehitzen. Hauxedek. Mendebaldeko eskala borro. Oitu lekuk, Ze politek. Hor, ez te gaituk gome, baina putzu hortan zapo goigelago aitzetuk. Dunbagin, ez te gaituk baina hor. Zapo gigelago ez dizieni bere izten da. Antxezarek. Bueno, eta pixenaga egitzek sartzen, bale? Handiako belar diotan. Ze politxekin hau. Hala. Aurre, bide luzea zuko hor. Eta hauxe, eskala borro. Anatzeko mendebaldeko eskala borro bezala jarri diaut, haudek eskala borro. Bueno, eskala borro, hau eta hoi, bik zeren markauta. Orduan txigatzen izango dan ofiziala, bitako bat. Bigala bike etzeukie, garri pilaikeo, errekonozimentuik, eskala borro. Ofiziala zeinan, mortaz, hala beharkoik, hau edo, altu egia, 1128 metro, alturea egia, tunela zen 1030 metro daukar espaneok, orduan, bueno, iotzen egizte gan urruti inutzi dio. Esan, nire traka zeitu barbazue luzegoa dala. Bidetik asko xamurra badek, eta asko zarinagoa. Pentsauni, zeino geniten oso gora beratxu edek eta. Baina, bueno, bizta politek eta ikusten nahi baituzue, hemen gainez gain etorri. Beti hau ez, aukerea behize bidea juteko. Eta luzatzen mazazu bidea jun, eta vuelta. Bueno, nik hemen txesaituko diaz, gainez gain. Hauntza bezala nahi gaur. Bueno, hemen, besta txontxor batzuk gau, baina
etziket bai izenik. Ez tekin nuen atatzen gailurra ujarrita zein den. Behiratzen nahi neok eta ez tekin nuen atatzen. Bueno, 6 iten diago, bale? Mendin aurrea. Urrungo hue, pago motxeta. Mendio, jarraituko diagotza. Bueno, hemen aurreko txontxon ronek, hau deitzen mek, pago motxeta. Eta honek atixe, ikuste juza. Pago motz-motzak zabalduta. Alturagatik, naturak ez dizkike gorak ez ditu gazi. Kustazue motxagatu dituk xabal-xabalak. Kurioso, entzega, behin etoko zean olagoik olako fagoik da pagoa. Tortxe aurrago txontxorra ikusiko dira. Eta pago motzak. Eta hemen pago motxe dago amildegi, Hostia. Hemen eroitzen dana behin magarri eroikoek. La hostia. Joder. Vale, ba hauxedek, pago motxeta. Vale. Hauxedek, pago motxeta. Txontxorra hauxe. Ez, hauxedek. Mentxe jartzeik. Mira. Pago motxeta. Venga, guk hauxe. Ikusi, behan. Zigat, bordea, ermitea, zigat zarra. Basoa latza, Dorrarokoa, Lizarragakoa, zigat. Zeinen tarren otan da. Venga, hauxe igaro eta hautza pasaitzaitu artea. Bueno, eta hortxe pago motxeta utzi di hau. Eta behize, alambresin kontra, zeituko dio, bale? Venga. Gustaztu hemen ja, zabaltzen aidek, handia, Zabaltzen. Eta horke aurre eken nioen ikusiko zuen. Tontor hori natzen, ze ikusten den. No alden gaitzen. Zue gutxi gura bera, mapan jartzeko nundi noa gaitzen. Hala? Venga. Hemen fagomotxetatik aurrean jaun hontan, elordiko lepoa bezala atatzen da hemen. Ikustezue, lepoa, koiado. Elordiko lepoa. Zikatenak hemen bidei baute daun gero, horti behera jesteko. Hemen nunbait bazeok bideen bat behera jesteko, baina etzik jatzein da. Ziket hauxe da, no. Eta ez tira zautzen, hasi que... Hauxe. Elordiko lepoa. Kuk, horti hau. Goizeko 10 gutxi eta ardi itzalbila. Hala, ikatu zetuaz zorrare. Bueno, baina, besta txontxor batea, nigok atazabal deitzen nahi. Ben, tontor hondik etzeok, dana de gora, bera, eta joder, pixkat, baina neka betiek. Mentxezo gaurrago, a ber, atazabal, tontorra. Bueno, hemen pixkat, biste aldatzen, hasidek. Pixkat hasidek. Bueno, lehenengo txontxorra bizitako dio, eta esplikako dio. Bueno, hauxedek atazabal txontxorra, bale? Betxuzazue, nun neoken. Hemen nunbait egon barra zeukek, dorra hojasteko bideen bateo, hemen
pagomotxetago lepoko hartan, hemen, egun barratzak, egun ematen, bilatzen jaten, dorraotik etorrei hemendik, buelteain dago beste pista hortatik buelta ozatik, besta pista batzeok. Hortxezio tontorra lezizagoa, hemen txezok lezizako pasoa esaten dana. Hor, ez tegan zemango baino, justu hortxe alambre esiezeok, hortik ezkerrea dituk terrenok erriñak, dorrao, eunanu edo itagomadek. Hortik eskubia hastenek parkea. Nik eineanen tonson egin da indazugat, unanutik io, hango, ikustazue, beriengo puntea io, hemen txe justu hemen honen atzentzuak Euskal Herriko erdigunea, eta gero hor atzeti bueltan hango pistatik etorri, eta hemen bueltea junpartez tunelaldea, inean hortik moztu eta behize unanua, lezizako atetio, pista hortatik bera, luzea egoso baina pista hori, hortik unanua hun. Hoixe dek zuek orientatzeko, tontorronen atzeko aldentzeok satrustegiko mailoa esan dezan da. Horri seitu ezkeo, txurregi alde hartuko dio. Oain inbardeunak zeharrek zehar horre alde jun da, hauzko tontor, anatzen Pirineu nola ikusten dien, garbi. Hautza alde inoa aiatzen ogen, baina idek leziza, horti berazok pistea. Ni baingo bani hortik zeharka, bueno, igual hemen dire gurutzozeik, baina ez dian nahi, horti egin bardiat gero bueltea. Idek leziza, eta tontorra lezizagoa. Venga, oain hemen dio, alambre esi hemen balimazeu eta horti etorri nok, oain horko txontxor horta jo bardiat. Peña Blanca edo. Bon, eta hemen txe Peña Blanca. Peña Blanca, mila berronderuta behatzi, Grupo Boskos Berri, Salesianos Iruña. Miratzen da lareta mazazpiko urriak 26. Atetxan bat zeuken. Eroita atea. Garai baten buzoietan da uste ameztuk eta oso oikoa ban. Tementzeok lauburuat, zeba hemen bate matilotean estela tipoa eta lauburua, bat, bi, hiru, lau, bost, sei burua. Tranjis ziazagartik hemen hau, ez, badek era, ez ziazagartzen duen ino balima dakizua sei buru badek, bat, bi, hiru, bost eta sei buru hemen. Peña Blanca edo zegat, euskal izenen bat euko pentsatzen diat. Baina, bueno, eta hemen behize bain hau utzita aurrea zeitu bate. Oain inbardeo inguru hartain egun. Oain inbardeo bailara pixka jetxi eta behize atzeko tontorroita io eta ja buelte ingo dia bortio tunelale. Zan dezaun, bailara honen besta aldetio ingo dio la vuelta. Jo lehenengo, txontxorra eta jau hartio. Vale? Venga, bakizue, beti bezala wikilogeko traka utziko izuetelanik. Vale? Badaukezue wikilogeko traka. Leziza hoxioan, vale? Eta gu handi etorri ginuztean, Euskal Herriko erdigunea horren atzentzeok, pistanan etorri, hantxe berain, eta hor, txontxor honen atzen gatzen den pistan bera. Pista oso luzea de baitara, igual, eguzti 6 kilometro. Luzeitek pista, esteare. Batek esan zian da razia, biziletan esteare, luzeiten da, esan zian da. Bai, ala xerek.
Bale, ikusten duzu, Bastarrak. Eta zego nogo laino tipo ato. Belaino hoi, ikusten duzu? Urrutia, nola ikusten da. Bueno, tan tontorra eta hiego iztek, tan digatzeko partea egutxiko izuet. Vale? Venga, ba. Bitarten, disfruta obistak. Egon bezaiten agandi aldea eta ibiltzeko osasun egin zailtasun egozkezuen nagoa. Venga, segundo batzuk utziko izuet, isilek. Bueno, hemen sinistuko espazu ere, han urrutea mendia ondia digustek, oso ondia. Kamera honek etzuek zume, baina mobilekin ingo diot, bale? Eta esango dizuet zein dan mendigua. Bueno, hemen todoterrenoa ikustezue, bale? Esaten diet, atzeko gue. Bakizu zein dan? Monkaio, Zaragozan zeok. Zaragozan. Noazte ikusten dan, Eta hor, Elomendio. Horratzen Pirineok. Eharra, Venga, gu gaur asetu gara. Bueno, eta oain ideadek, hemen dixek jetxi bidea, eta bideen metroatu ginda, horko txantxor horita. Io, bale, orduan ba, bueno, hemen bidei politena aurkituko diau, eta bidea hongo eztek. Oain godia orduan behera jetxi eta behitze gora jo. Bueno, hemen bide xurrazeok eta bide xurroni saituko zo, bale? Antzematen dek, nundi dan. Vale. Gainadek, bide horta atatzea, orduan pixia dezkarreagotik, eskubiagotik, ziok inporta, baina, bueno, zapaldutago lekue, antzematen dek. Vale. Bueno, eta hemen ja, Peñablankatik zuzen etorria pista, ezkerre hartuko dugu, bale? Ezkerre hartuko jau. Bale, gogora hortik, nekauta bat zaiteo, bueltatzeko piston isetio, tunele atakotzete, Lizarragako tunele. Vale? Gu gehingo jaunaek, beste pixkat, horti isetiko diau. Pixetat ingo diau hortio, behela atako izte behize goraldea, baina, bueno, metro atzu behingo zetu. Eta hemen jartzen ziak kromlentx bat egon bar dikurtxe. Tira. Hemen txegoain gaur egin guztiaun pistako, bueno, metrotxo batzuk. Zango izuen, nun utziko jaun behize pistea. Bueno, eta hemen txe, bat zegoeno atea to, itxitazo, irikitazo batea, baina metxe, ganado ebiltzeko leku ato bat zeok, guk hemen eskubi ingo, bale? Pistan getozek, 200 metro indizkio. Vale? Atea igaro baino lehena, hemen eskubia dihon bidezka hau hartuko jau. Bazeo putzu ato, haitzei juzu zapogo, igelago.
Tira. Gu gora saituko diagu, zuzen, besta pistatxoa bilau arte. Venga, bazen. Bueno, bidea utzi dugu antxe, egin ditu 200 metro, eta beste bideska, gutxi ikusten den bideska honekin gurutzauko da, hau ezkerrea hartuko dugu, bale? Pixkat hemen aurrera ingo dugu. Bide ezazuen nola ikusten den, berien mendia, mendio nola den. Bide hori da, pista hori da, tuneletik datorren Lizarragatik. Hemen ditzen du, antzeko bat ditzen du hortik, hemen atzetik behize pasatzen da, eta gero hautzaka dijo. Goraino iatzen da. Eta otarra no, lau bider laukotxe berdezu, baina. Vale. Gu hemen metro txatzu gaurrein, aurra xagoia eskubia desbidereuko gea, gora hartzeko. Bueno, eta puntu hontan, ematen dola ezkerra egiten dola bidek, guia gora ingo da hemen, bale? Mentxe ja, aldapatxo hasten zaio, goraka. Mentxe, lepoko hontan, ioko gar, bale? Venga, gogora hau, traka utziko izutela, bai? Venga, ba. Bueno, eta hemen, aipaetako eraztun tumularrak, aztarna arkeologikoa. Etzigat, hau dan, edo hemen buelta guztiedan. Hemen ematen dik, zerbait borobile badaula, baina ikeragarri handiedek. Etzigat, hau posible dan hau dana. Zatean ebazio monitoi txikiat, hemen ebai, hemen daneko aipaetako eraztun tumularra. Vale. Bueno, hemen esplikazio bat, vale? Beriain Euskal Herriko erdigunea hor zeon nunbait, txontxor horren atzen. Vale, hor egiten dik pistak eta beizea hortio tunel aldea juten da, vale? Oitek Satrustegiko mendilerroa, vale? Horren atzen zeok sakanako autobia. Vale? Honen atzeko tontorra txurregidek. Vale? Txurregi uedek. Eta hemen zeok goiniko bailarat oidana. Artetat oidana hemen zeok. Bidatu zazue ze ikuspegi zoragarrie daun. Vale? Ez no kapaz antzemateko mendio, baina bizteatek impresionantea. Pirineo nola ikusten nien. Elomendio. Iga de Monreal guztia dela bai. Bai. Arteta eta hogemen, goini ultzurrun da zerek hemen herriok. Eta sakanako autobia horti zeok, uedek erga, atzeko irurtzunen gainen dauna. Eta atzekoi batzik apa, Pirineo ditu, batzik zenien. Baina zeok argazkiat, hola, men kamera fotografiko profesional baten baleit, ostia. Zati zeok ikusten zuen, lainoa, bailaratan da tontorrak ikusten dela, ikusgarri zeok, ikusgarri. Vale, bueno, kukuain. Alambre zionen kontra, txontxor harta jogoiztek, vale? Penaz, baina honi gero harta esan da. Vale, zati hemen zerek, biztak, zoragarrik. Berien nola ikusten da, rampa bat, emate eskitan salto itiko. Tontorrik tontor bide txarra zegor. Ni geinean txurregitik gainez gain etorren itzan honealdea eta ezki pasau nien. Albazu, hemen egiten nienen hiru ermitan bidea, 30 bera o txurregitik bera xeo gestetik eta pista zetortzetik berago eta hortik etortzetik. Gainetik ez, ertzetik ez etorri. Sorbatza, gogorau, filo, sorbatza, hortik ez etorri, ertzetik. Eta haik izango txuk, azantza eta hola igual, seguraski, azantza edo. Otako bat izango bai. Montxe izango izuet. Lehenengo odek aizpun eta uedek azantza bai. Patxaran azantza eta nun daun, justu hementxe. Eta mendi horren atzen zeok etxauri. Etxauri. Eta hemen berantzerek, Ollaran, Arteta, Ultzurrun,
Bai? Hori denak. Vale? Zoragarri leko, vale? Venga, oentxe alambre sin kontra, gora ingo jau. Bueno, eta hementxe, goraka bat zela, alambresiek gurutza ingo dio. Tontorra baino lehen hauzok, gurutzago dio bestaldea, tontorrea juteko, eta aurrego bazio behizea bueltatzeko, bale? Oain, bestaldea basago estek. Ikusgarri zeok. Lainoki noi. Irineo guztien ditu, zoragarri. Zoragarri. Oso politia. Oso politia. Oso politia. Eta beida, truko bat. Esan dizuetena, luzegi egiten mazazue tuneletik honea etortzeko. Gora, lezizako baila hortxe daula. Horreino kotxen etorreik ez unanuko pistatik gora. Hor kotxe utzi eta handi gonea kilometro bat hola zeok. Vale, hemen bailara hau dana ikustezua. Oso politiak, zoragarriek. Azantza eta aizpun. Urru jauzi, aizpunen etzik atezotean oin dala gutxi. Madrileño atillo. Hostia, de heroita. Erreka jetxiera, gero. Baztereketa. Hala, eta hau? Zer dugu? Zerrek? Ahí va. Txika zerra nau. Alto de las Bordas Viejas, o Treku. Hala, hortixe jungo eztek. Enkontratio, txontxorra azkarren baizok. Hemen txezerek, Trekuko borda zaharrak. Gustazue? Kurioso, Hemen langatzeok, hau herri baten terreno izangoek, toi besta batena. Behido, emar, Trekuko zeldentzegen. Hemen ikustezue, pasatzeko, pasabidezeok. Eta hemen txezeuke hobia, Treku. Bueno, hostia, Treku dala. Eta hemen, bizta ikuso harrik. A ver. Buah. Zer lekue. A ver. Altos de Goñi, 1274 metro. Treku mendia, euskaraz bizi, Paz de Ziganda ikastola. 1987ko irailaren 28, 1275 metro. Mentxe, Treku. Hor, Trekuko borda. Jo, eske hemen grabatzen jartzea eta ez aiz aspertzen. Ez aiz aspertzen. Fua. Ze lekuk. Ze politxe zeuken gaur gaina. Belaino horrekintxe. Ze politxe. Ze politxe. Eta han esan diauna. Monkaio, Zaragozako Monkaio. Mendie. Lekutan zeok, Soria eta Zaragoza tarte noa. Egon behartik. Azantzata. Totorro atzen etxaurritora. Hemen goinerri eta zarek hemen beran. Arteta, Ultzurrun, oidenagor. Hor, alar ikusten de justu itxontxor honen atzen. Hor, erga. Hor, izangoek ezkaba. Ezkaba mendia. Txurregin atzenan harria hundita. Elomendi eta
Toik, Lizarra gomendik. Buah, zelekuk. Eta hementxe, treku. Tau, trekuko borda zaharrak. Vale. Ez aspertzeko mukoa. Hau ikusten. Ez aspertzeko mukoa. Bueno, gugu eningo diau, tontorran langan ezkarreti seituko diau. Zatian aurrego batzeok besta bat eskuinea pasatzeko, eta han aurrego, bale? Venga ba, bazen. Jendea, zetorgame. Bueno, eta hementxe trekuko gainen. Trekuko bordak. Eta zeleku politek, belaino egin. Dotore egatzen da. Edo mendik. Pirineo ganatzen. Txurregi. Argat. Eta hemen azantza hauek, han azantza, hau aizpun, Lizarraldea, eta han Monkaio. Eta hemen tunelea dijon pistea. Bueno, ba hemen txe, trekuko tontorra gortxe utzita, etxarriko pello bilatuet. Bagoatz, helikotero bat hortxe. Ez da itentzutean. Langan ezkerraldetik jarraitzeko esaten dit, jarraitzen nahi nizen trakak. Badirudi badaula gero aurreago, besta ate bat gurutzatzeko. Orduan ba. Langan ezkerretik jarraituko du, bale? Venga. Egi izan gaur, reimerego baldi dago. Ikusteko baztarrok. Lastiman ere kameara txiki honek edo londo antzemango. Eta hemen dron batekin, haze irudik grabatu ahal izango dira. Hemen ikusugarrikiz grabatuko ahal izango dira. Dronak. Irudik. Ikusgarrik. Besta gauza bat, parke naturalen dola, ez da gitzen bateño usten duen, zati, bueno, txori diela eta ean api eta kumealdik eta behidaz. Helikopteroa ba ez dakit da bilen. Aurrera jundan. Eta ino jundan. Vale, oain gu jungo beha. Hemen bidea erdin erreferentzia hartuta gu etorria eskubiko tontorretatik. Ba, oain ingo deu ezkarreko tontorretatik bueltako. Vale, zuega referentzia euki izazuen. Hemen ator behiz helikopteroa bueltan. Ez da zer. Zer don. Ba, hemen helikopteroa. Zerrebek, hortxe lurra hartu iguantxe. Edo baten bila zeiltzek. Abixue botei baten batek, o... Batek kamila eto azpin nazeuko egela. Txekiat. Bueno. Entxe beste tontor bat. Han utzi diautreku. Eta babazek txontxorri gautza.
eta hementxe Arrasaundi mendie. 1273 metro. Hoxe dek, Arraso ondie. Hoxe, zego mezuaitz batik, hor beherantzarek. Zerroi behar, bihar aldiz dek helikoterok lur hartzikela hor. Badek nobedade bat hemen sobrane. Txiket. Zerroi bat zeuka. Tira, gu guain pistan eskubiko tontorrotati etorri gaiztek, eta guain bat bezala gu gehin dio, bale? Hemen gurutzau dia honea, eta guain tontor otatio, jungo gaiztekia, hautzaldea biden ezkerraldetik. Hor aurre esiago behize, alambresie gurutzago diago eskubia, eta sartuko gaiztek. Behize esan dezaun, barrukalden. Vale, hau alambresitik ezkerrean nola daun, pentsatzen diat, herritago lurre izango diela. Eta alambretik barrua dauna, parke naturala edo, zaten dana. Tik ganadu hortzeok, hemen etzeok, barruntzeok, bale? Tan helikotero etzekiatze hostia. Etzekiatze hostia dailen. Etzekiatze zer dailen. Neo tira. Hala, aurrea. Ziketan, zematen dan saltamontesak. Bueno, hemen lan gau pasa ingo dio, vale? Ez taldea. Tontor hartago azte guain. Bueno, eta hemen txe, zen dezaun, kanpo kaldetik gatozela, behize barrua igaroko deu, hemen dixe, bale? Hala, barrua. Bueno, zuek ulertze aldea, bale? Hemen pista hau ikusten ez zue? Pista hau dijo tunelea, niseitzen batzue tunelea etako zate. Bagu esan, eskuineko tontor horik dana gaineti pasauz. Pago motxeta hoizan, honea indeu, hor barrua eta gero hemen, honea etorriga. Eta gomen di berain, hautza gurutza, eta gomen behiz hemen buelta emanez, hemen gatoz. Bagarri, bueno, espektakulo hausietako zeiula, bale? Guain inbar dugu aurrea, eta inbar deuna da, alambre ziontan ezkerre hartu bar dugu behize, hor pixkat. Vale? Ezkerreko inguruko leku hori bisitako jo, vale? Pixka-pixkat baztarrea bingo beha bideo ontatio. Vale? Zakit? Ben, harritutan hau, zeotean hau ikusten, baina ez zinen, gona izan guztia hau ikusten hasika. Jarriko dugu, ero telebistan zer da, no? Zati, iruditzen launtzea eta funbarri daunek hasika. Laundu baino estorba goia bingo duta. Hala. Gu guain hor, alambrezin kontra segingo dugu ezkarra. Eta gero, handik eskubia gaungo. Bueno, eta hemen txegatu zela, alambreziontan bere kontra alambrezin ezkarreti seituko dugu. Hala? Hemendik, zuzen jarretiko dugu. Hemen seitzen do, jontio horronen atzen helikoterok. Maniobra egiten. Eta git, zer gertatu dan? Hala, guk alambre ziontan ingo dut, eta gero horti eskubiti jungoa. Eskubi aldea ja. Jode, hemen bikote batekin gurutza honeok, esantziek praktikak egiten ibiltzen ditukela, helikopterok. Igual piloto berriat, eta nola jetxi, nun zehatu, mugarria. Txikatze mugarra izango dien, baina praktika egiten ibiltzen jugela igual, pilotok eta. Baleikek. Bazeukek logikare egizan, Bazeukek logika.
baina bueno. Hala, langan kontra, aurrea. Ateat bazeok ganaduntzak izango. Ez hau igaroko, hau izango, goini edo olako herrin batea estego bidea. Coto de caza público, toma. Público. Beti jartzei, coto privado de caza. Baet, honek publiko jartzei. Venga, aurrera zaituko jau. Bueno, eta hementxe getozek, alambre sin kontra, puntu ontarte, bale? Jontxorra haudi hau. Bizkarluz, o bizkarluza. 1207 metro jartzen dik. Zigat idatzi eta zerbait badaun. Zio bezar idatzi da. Bueno, boixe. Bizkarluz, bale? 1207. Vale, eta oan ja jongo iztegia tunel alde hartuko dugu hemen, bale? Men, esan dezaun, aruntza gadekela tunela, gu honeak etorri ezte pixka desbio eta txontxorra hartu azte, baina ja, jongo iztek bidekiko paralelo, bale? Ordun, hemengo pista hori agur esaten jongo iztek pixkena, bale? Hor helikotero nik ustez, azkenen sobrare praktika egiten haituk. Eta bat zeuke zentzu, zati, 10 bat aldik jetxi eta igoek, bat jetxi, beste igo. Bukau di sobrare jabazigoztek. Nahiko india. Kau, helikotero batek nik etzik azemateko gasolina eukitzek, gasolina, keroseno nik etzik azerratzen don. Igual, ordu pareateko euko ikeo, depositua, horik. Hain, nik ez ema konsumitzeken orduko 2 litro, igual, ze 2 gehiago. Euskalo. Vale, bueno, Pirineo eta Iruñako bailara, hemen Olloko bailara, hemen Aztantza eta da nahi, Elomendi hori da nahi, bestate arte utziko izkiago, bale? Oain, ja, aruntzak ahun jo. Lehenengo zuko hemen, baltsa bat zuko. Baltsa, idoia, osine, nahi zuen bezala hotxe jozte. Hemen txegoen behize putzu ontak etozekela. Behi galdeaten, behorra besten. Inoiz ez, nahastuta. Kuriosoak, Ez dio nahazten. Bueno, eta hemen, ino bakizuen Wikilogek aintzira jartzen ziak. Zein degitzegok, aintzira, putzue, idoia, osine, bazere gainbat hitz euskeraz gauza antzekoa adirazteko. Inok baldak izuen undan zein mugea tamainon arabera da, lakua, aintzira, idoia, osine. Balin bakazioa idatzi izazue komentariotan, bale? Eskartuko nuen norbait, noizbait, zerbait idatziko galo. Venga. Lizarraldea. Gu, zuzen. Bueno, hemengo tontorra Behorzulo. Pentsatzia dementxe daun negatik izango ala. Behorzulo ikusten dira mentxe txontxorra. Vale. Bueno, ba, hoxe depa, Behorzulo, vale? Justu txontxorra ez daun nigola gehien txona altuna dauna ba hemen igual altuixea ba ematei daula Behorzulo, 1200 eta 24 metro zauzkik. Vale. Orduan ba. Venga. Aguaztek, pixkanaka aurreaka. Han ja eize, Urbasako gainek ikusten dituk. Vale. Hautana handiadek, Lizarragako falla edo uedeke, vale? Antzu mugea. Pista hortzeok, erdin Dorraoko basoa, eta bestalden Beriaineko malda. Vale? Noingo aztek pixkanaka eta aurki, oin eskubia behera ingo dio. Eta traka jarriko izu, bale? Zati hemen bestela etzeok bide garbik etzeok.
behin aste izenen etxen, bueno, tarteka edo ikusten dek zerbait, baina, bueno, ez zeok bestela hola garbik, vale? Orduan, traka jarri eta seituko izuet. O seituko izuet, vale? Venga. Bueno, hemen txegetozekela, bideo gutzi, eta inbar dio momentu aten, hemen txe otari eotzi ezartan hau. Tontorra hondia hon bardea, orduan. Hemen txeogen harrikari hontan gainetik hon bardea, orduan. Hemen eskubi hartuko dira. Harrikari gainontatik pasatzeko. Vale, venga. Bueno, eta hemen tontorra hondi. 1200 metro. Txontxorra beha txikiek, baina hortio edo kiston harripuzkeak. Horrati zeuek tontorra hondi. Zena, vale? Kokatzen zeate, gu handik etorriak goizen, eskubiko tontor hori danak pasauz. Hortixetik, danak gainetik, pago motxeta oantzan, hau zain deu, hor pixka ezkerrea, peña atazabaleo. Ikusi dugu, Peña Blanca hemenengo ikusi dugu, eta gero atzeko mendita. Toain atzeko menditatik, hemengo larretatik gatoz. Vale? Eta hemen ningo dugu, ja, hautzaka, eta ja gutxiko gatzen zaio. Vale? Oain, hemen dik horrein, behar du. Traka dago, vale? Venga. Nolakoa da, handia, Urbasa da, hango baso gaineko, baina politia dala urbasa, baina handiak ebauke bere xarmea, Hoi bai hemen uripe egatzen mazatea, gezki pasau goztu. Itzalik ez dau, eta kontuz. Baina bere xarmea dago, Buah, bide hor zehar talde puskea. Eta antzen batean, baina hor zenbat egon di, berreun bat ardi. Bueno, ez nio na hoi. Neurtzen baina. Ez da makala. Makala ez da. Hala, tipi-tapa bagoatz. Aurreka. Ez da egiten antzematen den, zenbat behor, zenbat ardi kamarekin ez da antzemango. Eske danen dau. Danen, gorago, beherago. Zintzarri hotxa, behaldikoa. Ardi hemen. Behaldiko burrumbadea da, burrutia. Bere xarma dago honek, xarmea. Bueno, eta hemen beria inparen. Gustaz ba? Ze buelta zarra eman da un hortio. Handik aurrean bukaera arte. Eta gomendik nundi gatu zen. Eta ze zelai egorra. Handiagok. Buah. Hemen ia jende egizte biltzen. Hau da, alarren alotzan eotea bezala. Oso jende gutxi. Bideen da ikusten dira. Bideen da, hola, baina hola, barrenen sartuta. Baina treku eta pasauzetu naten tontor horik aparte gatzitun. Danetik aparte. Pistaz tuneletik etorri den txarriko aten topoin dinat peio edo 8 kilometro eta erdi pistaz. Eta ikin baituzue zea tio txontxor ni bezala ba luzego etxintzazue. Iri luzego ingo zan eta iri luzego ingo zak. Eta hoxe, baina bueno, mezirin, zautzea baztarrok. Zer lasaitasun bakarrik gaur, kiston bero etxein. Eta kamela ekarriñat, litro tardikoa. Eta botila ate bai litrokoa. Eta kamela bukau dinat, eta
eta botillare ia bukaun zeuden, eta eskerrak txontxorra eta bestat gehatzen zaian, eta beste ordu erditxoateko ibilbidea gehatzen zaian, baina bidea luzea den, ikilokek zema jartzen ninoala, 6 ordu eta 10 minutu nihon. Eta zazpiat ordu igual izango itun, norko buelta. Eta gaur egiten duen berokin, ba kontuz, txapela eman, erari bat ez bai, erari botila txikia eta hola zibili, hola, buelta hundi mazuenen, tonterekin ez zibili. Eta jateko zerbait bai, platanoa, frutuli horrak, bukailo txon bat, ondo ez zigete zeukitzeko, pajaran bat, eta hemen Dorrokoteka mendie, 1175 metro. Dorrokoteka. Hoxe, esan dakoa, Dorrokoteka txontxorra hau, 1175 metro. 1175 metro ditu. Bueno, behitu zazuea, behorrak eta zaldi genola, ea kasa, bueltan. Gureatea, euskalo. Bueno, handin etorreni, hau humainat. Ustezu, hemen Land Roverrakin, kotxekin hola hartzaiego, unaiegeo, bazeukio nogo xendatxoa bezalain ikusten dek behintzat. Nundidan bidean, ni horrexea zeikan egok, trak bat zeitzen haino baino, trakare bide hortatizio gehin da. Hortaz kitxo. Venga, azemak, azeman, paraje politxo. Kamaran ez zalago antzematen, baina baztar guztietan animalik zeren. Bueno, meniko que la aprovechau. Beheraga niko, horretik hitzekin den normalen beheraga ez nukelako. Itxo eta juten. Nere bideo bazekiat ikustaldi asko etzezki, oso monotono juk, mendiedek, nitxapa sartzen dek, ez dek jende asko irakartzen dione gauza bat. Baina bila, euskeraz dek. Euskerazek, eta kanal gutxi zerek euskeraz, oso gutxi, YouTubeen, adibidez, nik YouTubeko kanala zeugatez, oso gutxi zerek. Behin baino gehiago esan dizuet, gaur egunen euskaldunek ezin iztek, konformistak izan. Ezin diau zaion. Zetio, aste honetan ataek, etxik zein egin diken ikerketa bate harritu eta 2025ako euskera euneko etxik zenbat jetxiko dala. Eta harritu da bezala zaltzetuk. Txekiat. Horreti esate izuet, nik euskerazko bideotxo gitxizkiat saiatzen non nire aletxo haudek, bale? Ika iten saiatzen neok, nik motilekin normala ala iten diat, natural atatzen zaiak. Emakumeio neska iten, ez zeugena da inbesteko itxuraik, ez paidinat ez dautu etxen. Bueno, etxen, behin baino gehiagotan esaizuet, ataunen neskak galduta zeukenea ika.
gueda dago neskak ez dina eiken ika. Eta eiken baina ditun geoztik aleinduta hasi ditun lalako. Baina ez den adiez, azpeiti alden ustenat oendik badaula neskan ikea edo Orion edo herritxo batzutan bazeon eta oso politia den eta guk galdu inina. Orduan berezekin neskantzako, bale? Neskak izan zineten lehenengo gutzi zen duena, nere inguru meintzet, ikaitez. Batzuk esaten ziren, bai, izgenei, nere aitek eta amak, ez zieten eiken. Baina nera nahiei bai. Aldatu. Zuek zate baina aitek eta amak. Ein, ala bai. Ema diozu eukerea. Eion, ala bai, eika. Itanoa bultzatzeko kurtxok eta egotetxun. Saiatu. Baina, bueno, gure eskuzion, bale? Ika, itanoa, noka, toka. Oia, euskera pixkat sakonduz. Edo gutxinez, euskera zein. Horrati den nire aletxo hau, nire bideotxok, ez ditu 90 segunduko TikTokeko bideok, zinatoi bilatzen. Zinatoi nahi. Hortako, bestatu gata zaitea. Zeta goztezu egiten euskerazkoa TikToken, gaur honen jende asko zeok, ozeon, TikToka jarraitzen dona eta izati izaiz animatzen. Eitzen, bideo batzuko zerbait egin, edo bideo ezpaitun zerbait. Eduki sortu euskeraz. Normalizatu euskerazko edukik saren eta jendea sartzen danen interneten da, topatu dezala materiala. Eta lotxea ja, lotxeakin urruti ez guaztek, eta ez guazten. Ja, ez zegoena edadeik lotxei bideoteik, ez zegoena denboraik. Ez tala iguala. Ni lotxea bitien naiz. Ne etxea balio. Etxea balio. Eta euskera ire etxio balio. Así que, nire aletxo hau xedek. Bueno, gaurko filosofia aldia. Eta gero, hementxeia azkenekotako tontorra. Erlo txiki. 1156 metro. Erlo txiki. 1156 metro. Hor, fijatu zaizteteia, arrobieo kantera hortxe dobla, bale? Iaia bukaeran gare, gutxi gaten zaio. Bale? Urlago buelta. Indagio, bale? Erlo txiki, 1156. Eta bain, aruntza. Anatzegoe erlo txiki. Hau, mendebaldeko erlo txiki. Bale? Eta bain ja, azkeneko tontorra uste gantzaila, horko ixe. Mentxe buelta jungo gaurtio. Eta ja, azkeneko aldiz larrek ikusten. Agora esateko puntu. Hor festa bat egiten da, abuztun. Hola dago hor. Koba bat. Izarra... Eta abuztuko bigarren astegu eran, no? Arlezeko koban hortxe egiten de feste. Hortxe egiten de feste. Egun ematen juten da izan da hortik asmatzen beti gora juten. Arleze.
zalbideko galtza da aprobetxauz, igotzen horre. Venga, gu hain, tapa, azkeneko txentxorra jutze. Bueno, eta hemen, gaurko, azkeneko tontorra, hauxedek. Ego mendebaldeko saratxa, edo deitzen dena. Saratxa antzeok, ego mendebaldeko saratxa. Vale? Eta ia bukaeran garek. Ustezue? Hortxezu gaia kotxea markauta. Vale? Gaurkoz, zamazkiat, 6 ordu eta 48 minutu grabatzen. 7 orduko bueltea. Eta kilometro gogoi markatzen ziak. Ez dek bromatako bidea gaurkoa, Ez de bromatako, orduan jana, eana, ekarri barko zua. Bale, hau ine bezue. Ola gogoaldik initxeko bintzat, ure lodi. 2 litro gutxi inez ekarri. Zer nik gaztaizkiat gehi hori. Halek izun handienok eta asko gastatzen diat, eta baina, bueno, parea litro, persona normalak beharko izi gutxi inetio. Eta jateko ere bai, platano txoat, fruitu lehorrak, barrita energetikok, jateko bokaio txoat, zehoz ekarri behintz. Vale? Eta, listo. Gaurkozkitxo, guantxe ja, hortxe beran, bide gurutze atako baitek. Hemendik, behar hartuko diago. Bengo bideo enten dio. Eta han, hemen dio, normalen eukitzez dion ikuspegi, errepide hoidek, eta hemendik horrea baztek. Egin izen diaunetan, normalen hortik aurrea bitzen eztek. Lehenengo aldie diat, nik mendiz, bueno, bizikletan egin da neok, ez gezur seizut. Bizikleta hausin, urten, altxasu horrazte, San Kuadria zortziateko hausin duan. Estreina honean eunen, kalapikin doa gaina, automatiko hori, sekula ibili da. Abitu nintzen da hor grabila zean, patinatzen hasi nintzen da, 10 metron, eroita dan raia unien kuadroa. Eta gero ez gendan ezatzen bidea gira, abitu nintzen da, hain luzea eta ez gendukan bidea eta buelta arduen duen. Zega eta 10 kilometro hain dago. Orduan, baina mendiz lehenengo aldi edek ni alde ontaka etortzen duen. Normalen, hortiodek. Eta hor, arrobie, Oain arte haitxutxu gotatzen karbonato kalziko. Baina ja, baimena buka bintzaiek. Ingurumen elkarteko, ingurumen departamentuk etziek eman baimeni jarraitzeko. Orduan ja, horkoa kitxo bukatu dek. Ben ja, ez duzue kamionik ikusiko Lizarragako portu gora. Orduan noi bukauta zeuk. Eta hori izaten izuena. Arleze, kotunela, o kobea, han, nunbaidik. Egun ematen juten hogen horra. Festa matitzen degor abuztun, bigarren aste bugeran. Txikiat, azkarin bato zerbait egiten dira Lizarragakok. Festa bato badek. Urbasako gaine, gogorau, oidek mugea. Lizarragako falla edo deitzen dena. Eta no arte deken, Lizarragako San Adriango ermitaino. Hoxe den muge. Handia eta Lizarra. O handia eta Urbasa barkau. Venga, bat ipitapa, oiti bera. Menja bideatako gaiztek. Bueno. Hortixeia, arte hontatio. Bideatako gaiztek. Berozteok. Kistan berozteok. Irikita bale zerbait, astuko dira bitako mat. Zigat, irikita daren, no. 7 ordu, bale? 7 ordu eta dauzet bat. 6 ordu berrota mazaztu minutu, 7 ordu. Bale. Bueno, ibilbide zirkularra. Zirkularra guztu entzazuenak, bagarrik. Hau nahiko kaineritoa,
hogeita bat kilometro lago maituk. Zauzkentziak, ez hogei kilometro maituk. Hogei kilometro maituk. Eta bueno, ja mintxe, taberna hau itxita zeot. Erbesten zerbait hartzeko gerei, bazaukiaten. Eta bestela etxe, hau itxita zen. Etxea hortxe utzita. Bueno, eta gaurkoz kitxo, bale? Mentxe hartu diat, freskagarriat, tiro ezela sartu zaiak, ure beteta, ure gegaztauta eta. Bueno, betiko eskatuko nizuege, bale? Boix, arpidetzea eta me gusta edo ematea, bale? YouTubeko algoritmok pixkate launtzeko, pixkate euskerazko edukiok banatzeko, bale? Danon arten, aletxoan egiten dugu. Eta komentario mato jarrizazue, zer ituzazue, bale? Gogor hau, nahi dizuet, nik ez daukeala diruz jarrita kanala, bale? Nik ez dut ezer idazten, ez dut zuen ikustaldi bagoitzeko, ez dakit, sentimo batzuk irazten, ez da holago ezar, bale? Gure ingurune politio geak ustea, eta euskera pixkat bultzaraztea da nere, ez dakit, ilusio bakarra edo daukean gauza bakarra, bale? Orduan, venga ba. Gustoko zitzazuelakon, urrungo ate arte. Hor?